pixka bat atzerago izango genituzke, edozein kasutan, hau behin-behineko sailkapen bat besterik ez da, jarrai dezagun orain buru belarri, bueltako luze hau. San Pedro estropadaren buruan dator, Orio bigarren, Donibaneko hirugarren, bandera momentu honetan Orioko bidean da, izan ere, errenta ondo aprobetxatzen ari baitira Oriotarra. Bai, San Pedro horrekiko emeretzi segundo ditu San Pedro hori atera dizkiona joan den igandean, eta nik uste dut, alde hori eta gutxilloik ez dagola, ez? San Pedro dijoa bere estropada egitea alden ondona, eta albalin badu txanda irabazi, iazko urtean tiranekin gertatu zena, ez? Berak txanda irabazi, baina bandera hori joa juntzen, ez? Nik uste dut gauzak orain arte dijoazten bezala, hori joaruntze jongo dela bandera, ez? Orantxe eman diguten beste datu bat, bai Hondarribiak eta bai San Pedrok sosketa eginda gero, pixak eta egin beharko dute estropadaren amaieran, eta bien bitartean ikus dezagun. Hor Oriotarrak, ikusi zer nolako mugimendua duten hor untziek, oraindikan ez dira igeldo parera hurbildu, baina gutxi falta zaie, eta Donibaneko orain nik uste izerditan ikusiaz bandera joan egingo dela. Momentuz erabaki beharrekoa zera da, San Pedro Kalaoriok nork irabazten duen bigarren txanda hau, gero ikusi beharko da gaurko sailkapena tiranek irabazten duen ala ez, tiranen denbora gaur 20-43koa izan da, edozein kasutan momentu honetan Orio bidean da bandera, desente falta da oraindik, baina seguruenik Oriotarren keska hori izan daiteke une honetan. Eustea, behar bada San Pedrok irabaziko du txanda nagusi hau, baina Oriotarrak denbora guztian laugarren kaleari begira, ez? Bai, nik uste dut Orio orain, leku lasai batean jongo dela, ez? Badakite, bere arerio handina Donibaneko zela, denbora gutxi zaukalakoz, atzetik datorrela ikusten dute, eta San Pedrokiko emeretzi segundu horiek, nik uste dut badakitela horrez daudela, eta bere hortan nik uste dut beri hortan jarraitzeko eta amaitzeko goguakin egongo direla, ez? Zati bandera berantzako da dudarik gabe. Hor daude beraz momentuz guk eskainitako datoak, edozein kasutan ikusi egin beharko da nolako erreferentziak markatzen dituzten azken dutze hauetan. Olatu buruan orain Orio, ez dute behar bezala aprobetxatu, bai ordea San Pedrok, bitin bat gehiago aprobetxatzeko moduare bat zegoen, orain Donibaneko, hau momentu oso garrantzitsua da. Donibaneko ezin izan du nahi bezala aprobetxatu, orain Orio, ikusi kortak, aprobetxatu du olatua, baita ere San Pedro, hau momentu garrantzitsua da. Bai, lehen esaten genuen leku jatorra hortan da, olatuak hartzeko moduan, ez? Eta ikusi besterik ez dago, denak hirugarren eta laugarren kale hortan dijoaztela, baina epailea sartu da Orio eta San Pedron artean, baina hor, batek usten duen olatua besteak hartzen du, eta hor da, lehenengo txandan esan dugun jolasketa hori, hartu eta utzi, hartu eta utzi. Baina olatu haundi horiek aprobetxatza izaten da garrantzitsua, eta orain bahia barruan olatu haundirik ez dago. Beraz, postu aldaketak zailak izango dira. San Pedro dator, untzi batetako abantailaz txanda nagusia irabazteko asmotan, Orio bigarren, hirugarren Donibaneko, Orio eta Donibanekoren artean, hiru bat untzi badira momentu honetan, beraz, Oriotarrentzat izango da, okerra hundirik espada behintzat, bandera. Bai, dudarik gabe, nik uste dute okerra handia gertatu beharko lukela, eta ezinezkoa da hori. Hortan nik uste dut hain lehia daukate, gaurko jardunaldi hau nork irabaziko grina hori, ez? Eta korta ikusten dugu, esfortzu hori eskatzen ari dela, hori orain estropaderemuaren barruan, ekin eta ekin doa, eta ia parean, San Pedro aurretik, Orio oso hurbil. Bai, badakite bandera beren gana dijoala, berea dela, baina hala ere ez dute utzi nahi zirritorik, ez? Albalin baluteke estropada hau irabazteko. Hortan ikusten da, izugarrizko profesionaltasuna dela, eta ez dela bandera irabaztea, baizik eta beste grina hori, ez? Gaurko eguneko haure irabaztea, ez? Errekordemora pasa da, 19:16 une honetan, ikusi, hori burruka Orio eta San Pedroren artean. Zoragarria, ematen du, nolabait ezateko, piztinatxo batean ditugula elkarrekin hor lanean, entrenamentu zaiotan bezala hor elkarrekin, eta uste dut Orio, orain azken txampa honetan berriz estropadaren burua hartu, eta borobildu egin nahi duela garaipena. Txanda nagusi irabazi, eta gainera bandera etxera eraman. Ez dute dudarik utzi nahi, eta beak direla aurtengo denboraldian talderik gogorrena, eta erakertzen nahi dute bandera hau eraman da, eta estropada hau irabazita ere. Hor dira Oriotarra,
Jose Luis Kortaren agindutara. 20 minutu eta 20 segundu orantxe bertan tiranen denbora 20:43koa izan da. Ikusiko dugu bukaera honetan nolako diferentziak diren. Baina Jaun Andreok txanda nagusia Oriok irabaziko du orain lortu duen diferentzitxo mantentzen badu behintzat, edozein kasutan bandera Oriorentzat izango da. Ezin izango dute San Juan darrek gaur etxerutz bandera eraman. Oriok garaipena eskutan baitu. Orio aurretik, San Pedro bigarren. Oriok irabaziko du txanda. Oraintxe amaitu dute oriotarrek. Oraintxe, segundu bat eta 76 hartu ditut bi untzi hauen artean. Donibaneko etorriko da hirugarren. Antxe doa Donibaneko. Ia bosgarren kale hipotetiko batetik sartuko dira. Orain, 21:07. 13 bat segundu kendu dizkio Oriok Donibanekorik gaurko honetan. Atzetik datorre Hondarribia. Hondarribia ere lehen kaletik bestalderaino joan da. Hor dituzue txirrita untzian Hondarribiko gizonak. Hondarribiak amaitu du 21 eta 26 segundutan. Txanda nagusia eta Orioko garaipen eta festa hori borobiltzeko dena Oriora. Bandera, txanda nagusia, momentu batean pentsatu dut oriotarrek pixka bat segurutik jotzea erabaki dutela, baina ez, azkenean dena irabazi nahi izan dute Baserri. Bai, dudarik ez zuten utzi nahi, joan den igandean ateatako abantaila eta ez zuten aprobetxatu nahi, eta erakutsi dute dudarik gabe, ez, bandera eta gaurko jarnulaldia irabazita gogorrena direla. Edozein kasutan txanda nagusi irabazi dute, 20:42, baina 20:43 egin du Tiranek eta 20:46 egin du Kostapek. Beraz, nire datuak guztiz oker espaldin badaude eta ez dut uste, bai Tiran eta bai Kostape izan dira horre aurretik eta datu hauek kontutan hartzekoak dira. Hor duzue, behin-behineko sailkapena guk harturikoa, Juan Ale Gorburu, badakit hor izango zarela zure utzian, protagonistaren bate baldin baduzu, oriotarren inguruan izango zara hor, nahi dutzunean zure txanda, eskatu paso eta zure gana joango gara. Hor da behin-behineko sailkapena, gaurko denborak Tiranek egin izan du denborarik onena 20:43, Kostapek 2 segundu gehiago, Oriok 9 segundu gehiago, San Pedro 11 segundura, Donibaneko 24, 5. gaurko egunean Donibaneko, 6. Trintxerpe, 7. Hondarribia, 8. Donostia Arraun.